aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Saiatu gara bueltatxo bat ematen guztiari, eta azkenean saiatu gara ere ETS-ren aurpegi intimo hori erakusten, eta gaur izango da lehenengo kontzertua. Berriro hastea eta formatu desberdin batean guretzat ez dakit, erronka bat da, eta gaur hemen hasiera, zeozer berriaren hasiera. Asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure istorioak. Egunakoeak baitira zurekin bat. Eta benetan guretzat izan da mundiala, izan da lehen aldiz 16 urteko historian, non ikusi dugun, benetan abesti batek inpaktua izan dezakela gizarte oso batengan, ez? Elkartasunezko abesti bat izan zen, eta bada oraindik ere, eta segurazki urte askotan izango da. Abestiaren letra sortzeko jendeak bidalitako gogo eta guztiak hartu genituen kontuan, eta gero beste alde batetik abestia grabatzeko ere. Abestia grabatzeko eskatu genio jendeari audioak bidaltzea, eta ere serki horretan entzuten diren koro guztiak azkenean gure jarraitzaienak dira, ez? Da garaia eskertzeko eman didazun guztia, irribarre honenak esnatzen ditugu daudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia, maite zaitu dalako nire ondoa. Heldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia, irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia, maite zaitu dalako nire ondoa. Txalo beran mesedez, mila esker Maren. Ingo dugu estanda, guretzat izan da oso garrantzitsua jendeari kontatzea, zer sentitu dugun aurten, ez? Eta orduan, abesti hori horretaz baliatu gara, bai proiektu oso bat aurkezteko alde batetik single berria, letran adierazten dugu zer sentitu dugun, eta horrekin batera ateratzen dugu bira berri bat, ez? Eta gaztea izango da, lehenengo kontzertua esan bezala. Ni ziur nago, hori garaitzail baten osteko itzulera mundiala izango dela. Eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu ezan da. Egingo dugu ezan da. Izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean. Ekaitzazpian izan arren, sua berpizten ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu ezan da. Egingo dugu ezan da. Egingo dugu ezan da. Ni aldiz berreskuratuko ditugu, erortzean galdutako indarrak, berriz berotuko ditugu ahotsak elkartzeko kantu herri batean. Orain ez bezala denborak itzali, aspaldi piztu genuen sugarra, urrun egon ginen baina itzuli gara, eta azkeneko gaua balitz bezala, egingo dugu ezan da. Egingo dugu ezan da. Aspaldi piztu genuen
izan da. Ni esker! Gaztea